Hau hasi izan ondala urte bete baino gehiago, gutxi gehiago iauteri inguruan kezka moduko bat sortu zen. Igual egiten genitxula iauteri batzuk pixkat hutsak edo eduki askorik gabekoak. Eta gaur egun bueltan darabilzkigun balore berri hauek, partaidea, adin aniztasunak eta euskera, transmisioa, batekotasunen, hori guzti hori biltzen zula maskaradak. Horren gonbidatu genitxun, etorri gonbidapena luzatu genien, eta baiezkoa esan ziguten, da hortik etorri izan pixkat idea. Ikusiko deuna da pixka bat neguko solstizeko erritua da, iauteri errito bat da, eta pixka bat neguaren hiltzea eta udaberriaren berpiztea irudikatzen du. Eta hortarako erabiltzen duna da, hainbat elementu, beste antzerkia, kantua, dantza eta batez ere euskera, ez da? Hori ikusiko duguna. Neguko solstizioko jai bat da, eta ordu neguko solstizioan ia beti eskean ibiltzen geha, ez da? Dala Olentzero, dala Santage da, eta maskaradak usadio bera du. Eta orduan maskaradak juten dialaik herri batea, ibiltzen dira etxez-etxe, ibiltzen dira hori eskean. Eta hemen egin dugu berdina, baina herriz herri. Eta orduan herri bakoitzak antolatu du, herriz zibiltzaile lan bat, batzuk kantatu dute, beste bersoa bota, beste abestu dute, eta orduan herri bakoitzian egin dute herriz zibiltzaile lanak. Gure helburuetako bat zen gaztei edo jendeari ipintzea aurrian festa eredu bat, ezta? Hemen askotan esaten dugu gazteak behar bada ez diala asko antolatzen, ez dutela egiten, holako beti dabilzkigu holako gauza buruan, ezta? Eta, gure helburu izan zen, ipintzea festa bat non gazteek parte hartzen duten, oso festa parte hartzailea da, urte luze egoten dira gazteak dantzak ikasten, bersuak ikasten, aldiro, astero feredikak idazten dira, eta orduan nahi genuen ipini festa eredu bat oso bizia, aktiboa, eta batez ere naturarekin eta lurrarekin lotuta dagona. Urte luze hasi ginala hontan, eta egin gendun 5 herrietako, 3-4 persona bildu ginen, orduan nukleo bat egon da hor, gutxi gehiago 20 persona ingurukoa, eta gero moduan, antolatzeko modua lortu gendun, eta erraz antolatu dugu, udaletxeak beti egon dira prest laguntzeko, eskua irekita beti, eta gero herrietan egon da lantalde haundiak, adibidez, herri honetan gaur bertan bazkaltzeko, 30 laguneko taldea sortu da, atzo afaldu genduen Asteazuko frontoian, eta berdin egon da lantalde oso haundi bat martxan, eta jende asko. Izan lehike berriro antolatzea, baina gure buruan ez da hori. Izan da gehiago festa eredu hau ikusi, aurrean, disfrutatu eta hortik aurrea, behar bada egokigoa da bertara jutea ikustea, bere kontestu naturalean ematen da, ez da.